Eskumenen banaketa, gobernuen arteko harremana eta anistasun politiko eta kulturala. Hauek izango dira, hiru egunetan zehar aztertuko diren gaiak Bilbon, federalismoaren bideak eta autonomietako estatuaren etorkizuna nazio arteko biltzarran. Euskadin e, gai honek badu bere biziko garrantzia. E, gure politika gintzan, Euskal Gizartearen politika gintzan, identitatearen kontuak ba, indar haundia duelako beste leku askotan ez bezala ze. Horregat, horregatik, iruditzen zaigu, e, kongresua guztiz beharrezko garrantzitzu, e, oso maila hondikoa izatea lortu izan du e, Euskal Herriko Universitateak, baina baita ere iruditzen zaigu emetik besteen ekarpenak aztertu eta gure ganatzen ditugun naurri berean, e, Euskadiko esperientzia bera ere baliagarri izan daitekela besterentzat. Europako eta Ipar Amerikako amalau herrietatik eta tozen eunda berogita zazpi federalismoan aditu elkartuko dira asteazken honetik aurrera EHUko paraninfoan Bilbon. Bertan euren sistema federalen eta Espainiar autonomietako estatuaren erronkak aztertuko dituzte.